Energía subrogatua. Lo que no sirve que no estorbe. Mami Becky G. Carol G. Joseluk ez ditu oporrak osatzen. Bestelako aire batean murgildu dira kaleak, dendak edo telebistako iragarkiak. Gabonetako espirituak edo zein agertoki mudatu du. Joseluren etxeak aldiz, beti bezain soil jarraitzen du. Amonak ez umen duelako, festa horietan sinisten. Joseluk ere ez, edo bai, ez daki. Edo nola ere, gurasoek bizirik zituenean, etxea beretzat apaintzen zuten. Koloretako argitxoak, amonaren ustetan gustu txarreko dekorazioa. Jaiotza, beste garai bateko jostailu zentzugabeak. Gabonkantak, hori ez da musika, musika militarra baino are gutxiago. Olentzeroren oparia, hori da amona onartu izan duen tradizio bakarra, eta Joseluri hain zuzen, horixe erostea ahaztu zaio, kontu larregi buruan. Dena dela, aurtengo festek aldaketa ekarriko dute. Laborategitik irten, zuzenean ganbarara abiatu, eta gabonetako gauzen poltza hundia berreskuratuko du. Amonak nahi ala ez, Joseluk etxea dekoratuko du. Aurten bai, beteko du bere guraria. Jedilamar, amonaren katemekutuna, Mari Domingiz mozorratuko du. Amona ernegatzeko besterik ez bada ere. Beti baitabil nini-inikatua dela eta. Hene bada Joselu, umea ematen duzu, gainditu bengoz gabonetako asuntoa, esan ohi dio amonak zigarreta ahoan. Basuk utzi erretzeari, erantzuten dio beti bilobak. Urte mordoa eukiduzun erabe burugabea izateari usteko. Ondo dakit hori lastana, ondo baino hobeto. Leioa irekiko dut kezulo hau aireztatzeko. Zorrozaurre laboratekeko laborategi zentralak ere, kolore zuri nuklearrekoa eskuarki, beste itxura bat hartu du oporren atarian. Gorria du orain tonu nagusia, bola eta zinta gorri piloak, hormak kolonizatu ditu, eta tokia epelago bilakatu. Ikertzaileek eguneroko bata zuria deslotuta daramate, baten batek erantzi du dagoeneko. Alaiagoak dirudite lankideek, humanoagoak. Urrutiko melodiek ohiko isiltasun totala urratzen dute, eta bazterretan kokatu dituzten mahaietan hainbat herrialdetako jakiak daita daitezke, kermesetan bezala. Lankideak, 30 inguru, esperimentu eta ikerketen gaineko bromak egiten ari dira, mokadu eta tragoen artean. Zientzia, teknologia, humanitatea, neurrigabeko txantxa dirudi guztiak, telesail baten eszena. Xanpainaren kortxoa egan irten da, pop, eta bibaka hasi dira. Topa egin dute Gabonen alde, merezitako atsedena lan gogorraren ostean. Bikaina izan zitekeen oporren perspektiba, baldin eta Joseluk ez balera malepoan desamodioaren zama. Gabonetako apaingarriek lan itzela egin beharko lukete oinase hori samurtzeko. Helgak, eskandinaviar ikertzaile gazteak, utzi egin du. Sekretuan zeramaten harremana, amonak baino etzekien, eta astapenaren osteko urratza ematerakoan, neskak apurtu egin du. Joselu ohartzen da aski traketsa dela amodio kontuetan, baina saiatu izan da, uste zuen oraingo honetan lortuko zuela. Triste dago, etxita. Helga berriz animoso, kopa eskuan lankideekin solas bizian. Gaur goizean Joselu saiestu du, atzo, legez eta aurreko egunetan. Helga xanpain gehiagoren bila irten denean, Joseluk burumakur jarraitu dio. Andreak zilarrezko tirak ditu hile argian endredaturik. Musua, bere zurbila, gorrimen.
Gizonak betaurrekoak birkokatu eta asperenga hurbildu zaio. Tromsera joango zara familia ikustera? Aurten ez, lanpetutan nabil, erantzun dio gazteak doinu nordiko latzarekin. Egunen batean gurera etorri nahiko bazenu, amonak eskertuko lizuke. Ez da komeni, Joselu. Hitz egingo genuke. Dena hitz eginda dago, gera zaitez amonarekin eta bakea eman. Gora berak izaten ditu Joseluk amonarekin, baina ez du onartzen inork hari buruzko ezer txarrik esatea. Ez du inondik inora horrelako traturik merezi. Joselu umezurtz geratu zenean, behar baino lehenagoko erretiroa hartu zuen emakumeak, biloba zaindu ahal izateko, ikertzaile ikasketak etenik. Ordudanik zaindu egin du, entzun edo kontsolatu. Milekiria onartu dizkio egunero. Gluten gabeko produktu gozoak aurkitzen dizkio. Heldutan diagnostikatu zioten intolerantzia, eta gimnasioan behin eta berriro eman du Joseluren izena, naiz eta mutila egundo joanez. Zer duzu amonaren aurka? Ezerrez, ez didazu ulertu. Gogoko dut zure amona. Pazientzia handia du. Nik ere eduki dut, baino amaitu zait. Zer esan nahi duzu? Helgak bultzada batez Joselu paretik kendu eta aurrera jo du. Neskaren ilea argi lisoak eta zilarrezko zintek sukalderantz ihes egin dute, eta ematen du atzetik hauts magikoak uzten dituela iratzoen antzera. Joselu ondo ezik jarri da, glutenik jan ez duen arren, dena den zerbitzatu dutena pikin bat dastatzeko ere ez lioke nutrizionistak baimenik emango. Festen komisioko arduradunek bere intolerantzia aintzat esartzea mingarrin zaio. Aspaldian izan baitzuten horren berri, eta sekula ez dira gai izan ez da hartu hutsez egindako talo bakar bat ere ekartzeko. Izerditan dago, adurra dariola, Helgaren topaketak nahastu du. Nola iritsi zen bere etorkizuna halako neska baten ondoan, irudikatzera, are Helga amona ordezteraino ere helduko zela. Eskandinaviarra Zorrozaurre laborategiko ikertzaile distiratsuenetakoa da. Estrongiloides helmintosaren inguruan egin duen lana bizkarroien ikerkuntzaren mundua eraldatu du. Izaki plurizelular hori, estrongiloidiasi izeneko eritasun tropikala sortzen denean, esteetatik edo odoletatik mugitzen da. Eta, era berean, bere gaixotasun batzuk apaltzeko edo sendatzeko gaitasuna ere badu. Izugarria. Postu erabakigarriak lortu ditu nazioarteko elkarte zientifikorik garrantzitsuenetan. Xumeagoa da Joseluren ikerketa. Amak eta amonak abiarazi zuten proiektuak. Itxaropen handia piztu zuen, eta Joseluk haien lekukoa hartu zuen. Ikasketak amaitzean zeregin horretan aritu zen, amonak lagunduta beti ere. Astiro zabiltza maitea, esaten dio amonak maiz. Beste aldagai bat sartu behar duzu, indartsuagoa, energia gehiago sortze aldera. Ez sudurra sartu amona, erantzuten dio mutilak maiz, ahalduntze gizako bat erakutziz. Nire proiektua da orain. Alduntzea gora bera, moteldoa proiektua. Amonak ebidentziak eskatzen dizkio noizean behin, ikerketaren aurrerapenaren frogak, baina Joseluk ezin dio deus erakutsi. Amak eta amonak mutante bat sortu zuten, izainaren eta ipurtargi emearen geneak uztarturik, eta munstrotxoari izainargi deitu zioten. Izainaren aldetik zegokion joeragatik,
historian beti izan duen rola betetzen jarraituko zuen. Hots, odola xurgatuko zuen, trombo edo odol bilduetan odola esbuziatzeko, eta odol konexio berriak sortzeko, besteak beste. Aldi berean, ipurtargien geneek emandako organo fotogenikoekin argia sortuko zuen, prozesu kimiko txundigarri baten bidez. Argi hura, behin behar bezalako potentzia lortuta, energia bihurtuko zen. Egia da Stanforden ere, hainbat prozesu genetikori esker landare argitsuak lortuak zituztela, baina Jose Luren amonaren eta amaren aurrera pausoa kualitatiboa izan zen, animaliekin aritu zirelako. Frankenstein txiki horren sorkuntzak ikertzaileen interesa piztu zuen, baina deskubrimenduak Jose Luren eskuetan ez du aurrerapen esponentzialik izan. Ez esponentzialik, ez esperogarririk, ez da normalik ere. Arratoiekin eta xaguekin ikertzen jarraitu du gizonak, baina ostalariak hil egiten dira. Eta izainargiek izurtzen duten argia eta energia oso dira motelak. Hasiera batean, Helgak Jose Lurekin kolaboratu zuen, izainargiaren proiektuaren filosofia bat baitzetorren, estrongiloides bizkarroiaren arekin, baina lagunaren iniziatiba eskasak Andrea gogaitu zuen. Porrotorrek beraien arteko harremana ere higatu zuen. Bitxoak egiari zor, nazkagarriak zeizkio Jose Luri. Haiek maneiatzeko pintza bereziak erabiltzen ditu, krokodilo puntadun erdoil gailtzeskoak. Amonak izainargiak eskuz hartzeko aholkatu dio behin eta berriro, baina ezin ditu ukitu, ezta nitrilosko eskularruak jantzita ere. Oka egingo luke bare bioluminizente horien gorputz biguna sentitu orduko. Begi beltz handiak ikusten zaizkie eta gazteropodo gorputzak, naiz eta lau hankatxo txiki garatu dituzten mugitzeko orduan lagungarri. Ezustean biratu eta koske egin diezaiokete, ahoko 3 hilaratan banatutako 300 hortz horiekin. Mutazioak mutazio, galdu ez dituztenak. Naskak ez lioke ikerketarekin aurrera egiteari eragotzi beharko, baina izatez, horixe du Jose Luk arazo nagusi, arazo aitorrezin. Lankideekin elkartu da, begiak Helgaren gainetik entzeke. Turroi zati bi nahaztu ditu ahoan, bata gogorra eta bestea biguna. Txistorra, pintxo parea eta tortilla ogitartekoa. Nola edo hala polboroi bi irentsi ditu amaitzeko. Bat almendraskoa eta txokolateskoa bestea. To gluten festa. Ondoren, laborategitik ospa egitea erabaki du. Amonari olentzeroren oparia erosi beharrian, 6 izainargi eramango dizkio. Pintzekin hartu eta kartoizko kutxa batean sartu ditu. Horien artean urdintxo, argi urdinkara izurtzen duen lotxatia. Beste kutxa batean sagu zuri bat sartu du. Ziur dago opari hori amonaren gustokoa izango dela, hainbestetan eskatu dion ditxosozko evidentzia eskuratuko baitu azkenian, gauza handirik ez bada ere. Agurtu gabe irten eta sabuko heldu da metrora. Ibilbidean zorabiatu da, kakagura larria sortu zaio. Metrotik irten denean, oinez jarraitu barik autobusa hartu du. Gainontzeko bidaiariak puskerrez kirazturik utzita, jaitsi eta aldaroka iritsi da etxeraino. Ez du asmatxe giltzak sarrailan sartzen. Arnaz estuak betaurrekoak lainotu dizkio. Ia itxuturik horma astatuz ziztuan eta ezinean doa pasillotik,
obus gisa komunerantz. Bidean ufaka irten zaio jedi katemea, zapaldu du. Ia apropos. Joselu, berriro gaizkiala? Txerriak bezala jaten duzu motel. Kekerua nabari da etxean. Amonak berriro erreduen seinale eta ohi bezala, Earth Angel edo horrelako zerbait entzuten da. Kokoteraino dago Du Bopes egongelako rokolaz eta Back to the Future filmaz. Sama egosten duen bitartean kaskoak ipini, Gabon kantak gogokoenak entzuna alizateko. Eta harinago sentitzen du bere burua Dringileen Drone horrelako hit klasikoen babespean. Komunetik altzatzean, bertigoak olatua zerrearen indarre sakatu du bidetaren kontra. Errebotez, lurzorura erori da. Odolari fin bat dario burutik, lepoan zehar, behe gaineraino. Ederra gero Gabonetako oporrak asteko modu hau pentsatu du Masaila komuneko lauzekin bat eginda. Akabo bolatxo distiratsuak, girlandak edo apaindutako konifero txikia. Halako batean, begigorriko saguzuria bere begien aurretik igaro da tipitapa. Antza, Joselu erori denean kutxa ireki egin da. Sagua odolarekin labaindu eta hankatxoak zikinduta aurrera egindu azterna gorriak inprimaturik utzita. Haren atzetik datoz 6 izainargiak. Baldozen gainean harin mugitzen dira zizare itxusiak. Joseluk begi ilun dirdiratsuei begiratzen die bat banaka. Aho, asegaitzek, kliski-klaska diardute gozetuta. Basatikik saiatzen dira zoruko odola zurgatzen. Hortzak lurrean karraska. Amonari deitu nahi dio, baina hots egiteko ahalmena ere galdu du erorketarekin. Bitxoak, odolaren usaina adoretuta, Joseluren gerri bueltaren tolestan sartzen dira, bat izan ezik, urdintxo, zeina lepotik igo baitzaio, pixkanaka lokiraino eta hor Joseluk begiak itxi eta goitika egindu, konortea galdu arte. Suspertu denean, ohean datza, goxo-goxo, amets gaiztoak atzean utzita nonbait. Ez da de Flamingos edo Megan Trainor entzuten ari, Gabon kantak baizik. Lurrin unkigarri bat heldu zaio, txipiroiak saltxan. Zeruan ote? Ezahatik amonaren zigarretaren kea ere sentitu baitu. Arras ahulduta betasalak zabaltzea lortu du. Logelako iluntasunean koloreak sortzen diraan eta hemen, lausoak, etenka, semaforoak euripean bezala. Gabonetako trasteak jarriko zituen amonak azkenean, jaiotzare bai, agian, dendena txukun-txukun. Barre batzuk entzuten ditu, gero eta zehatzago. Mesanotxean baso bat ur dago, edan eta estule egin du. Amona azaldu da atalasean. Joselu esnatu zaigu. Nor dago zurekin, xuxurlatu dio Joselu kafoniko. Espero dut axola ez izatea maitea, baina Helgari deitu diot, zeharo ikaratu naiz komunean ikusi zaitudanean. Joselu orain, zeruan baino hobeto. Helga agurtzeko jarrera duin batez eseri nahi du, baina ezin. Kontuz, Joselu, zaude geldirik. Gazte zientifikoa arduraz hurbildu zaio. Hobeki sentitzen naiz, flakiak jota edo zein gizaz. Normala da. Azkurak, Joseluren eskua gerria alboa askatzera eraman du. Ez ukitu, agindu dio Helgak, Joseluren eskuei oratzeaz batera. Albo batean zein bestean, azpizunen altueran, bareen azaldikin eta hotza sumatu du. Urdintxo lokian zintzilik ikus dezake trabeska.
izain argiak dira, handiagoak, lodi-lodi. Garrasi egin du. Lasai, Joselu, zure konstante guztiak kontrolpean ditugu, jakinarazi dio amonak. Glutenaren eta alergia apaltzen ari dela ematen du, jarraitu du Helgak. Dioptriak ere hartatzen ditugu, imaginatu. Tripako minik ez, betaurrekorik ere ez. Eta argal, 6 kilo galdu dituzuen ezkero. Joselu astoratu da. Kendu bitxoak. Beti esaten izun beste maila batera eraman behar zenuela estudioa, gorago. Ba hori bera egin dugu eta kasualitatez gainera. Komunean erori ez bazina, kentzeko. Bai motel, berehala kenduko dizkizugu, bizpairu proba baino zaigu falta. Kendu orain mesedez, lokikoa bai bederen. Kolore urdinak bilirrubina jaisten du maitea, azaldu dio amonak. Begiratu tinku urdintxori eta estresa desagertuko zaizu. Helgak lasaigarri bat injektatu dio eta burua laztandu. Emakumeek izainargiak estaltzeari ekin diote eta hala ere, koloretako argiek bendak zeharkatzen dituzte, erritmo irregularrez. Joseluk animaliak lerdeka senti ditzake eta bakoitzaren 300 hortzak gerripean eta lokian hiltzaturik, baina mina baino okerragoak dira haien dardarizoak. Bestalde, solomoetatik irteten zaion kable mordoari erreparatu dio. Bateria batzuei entxufaturik daude kable horiek. Bateriak berriz mesanotxe gainean dauden gelaxka fotovoltaiko batzuetan daude sartuta. Eta energiaren igoera zenbakietan erregistratzen ari dira. Horretaz elikatzen dira gabonetako argitxoak eta gainerako apain luminikoak. Energia hori niregandik ateratzen ari zarete. Halaxe da, ez alda bikaina. Energia emailea zara, gizonen txanda heldu da. Amona posarren dago. Eskuetan du sagu zuria. Animalien laguna izan da beti eta animaliak testatzearen aurkakoa. Sarritan mintzatu izan da testatzeari aurkitu dioten alternatiba teknologikoaz, interes ilunek berehala baztertu eta desaktibatu dutena. Urtero ospatu dute laborategi animalien eguna, apirilaren 24an. Helgak emandako ziztadak logura eragiten dio, tontotua du adimena. Nire logelan sartu alduzue telebista? Bai, eta zeuk nahi duzun filma ikusiko dugu. Hemen dago emakumetxoak, Elisaberta Hilorrena, zein polita den bizitza, etxean bakarrik nahi duzuna maitea. Gabonetako filmak bai horixe, eseri nire ondoan mesedez. Helga eta Amona albobanatan esertzen zaizkio lehendabiziko irudiak proiektatzen diren bitartean. Handik gutxira, Joselu lo geratu da. Jedi Lamar gizonaren sabelean urrumaka dabil. Telebista itzaliko dut bestela parametro hauek zenbatzean nahaztuko naiz, dio Amonak. Zerbait jango nuke? Txipiroiak? Ez ditut gustuko. Prestatuta erosi ditut Joselurentzat. Sanduitz bat daukat poltsan. Erdian nahi? Bai, mila esker. Gelako iluntasuna izain argien eta apaingarrien argitxoetenek urratzen dute soilik. Eta isiltasunean ez da entzuten izain argien murtsikatzea baino. Helgak oharrak hartu eta ondoren Amonarekin kontrastatzen ditu. Zenbat egun gehiagotan antzestu beharko dugu gabonetakoa, galdetu du. Esperimentuak beharra dina, deseroso egiten alzaizu. Ez, erantzun du Helgak, gelako iluntzari so. Baina nire bizialdiko gabonik luzeenak izango dira hauek. Barre egin dute eta lanean murgildu dira berriro.